Eta orain iratxe lejarreta dugu, bera berez berriztarra da, eh? Baina Durangoko Maristak ikastetxean ari da, eta kontuz, gaurko finala eta gaurko ekitaldea jarraitzen ari zaretenok, bagizu Durangoko Maristak ikastetxeak gaur ona ekarri duen lehenbiziko ziberleiaren txapelketa honetako lehenbiziko edizio honetara, edizio historiko honetara, akaso eurek historia egiten ari direla, eh? Ez dakigu zenbat urtetan ikusiko dugun final berean bost aldetik bi ikastetxe berekoak izatea. Eta horrek Iratxeren Durangoko Maristak ikastetxekoak dira. Templeos eta irakurri behar dute, Tortu Guard taldetako irakaslea zarazu, Iratxe, egunon eta ongi etorri. Eraikin zoragarri eta multidisciplinar honetara, la terminalera, zelan zaude, no? Kaixo, egunon, ba, super posik, oso posik. Gizizaz, bueno, ba, ez genuen espero bez olako ondo jotie, eta gizizago askokin etorri gazela, eta disfrutatzera. Urduri pizkatu baino. Bueno, baina hori zuzeneko kontua da, eta hor, esaten da gainera urduritasun puntu bat ere behar izaten dela horrelakoetan, ez da? Ez gaitezen gehiegi, relajatu. Tira, aukera asko daude, Iratxe, aukera asko daude, eta honekin ez dut presiorik egin nahi, baina aukera asko daude Durangora lehenengo saria, dobigarna, edo sari potoloren bat behintzat eramateko, ez da? Bai, izango zan ja kristona, ez? Ba, gure, euren gatik, ikasleen gatik, badekielako ilusio asko, ba, zizirelako pizkatola ba, ikusteko abertzela handoien, eta oso motiba eta etorri dira, eta, ba, bueno, ikusten da bi aukera, eta gube bai uste dugu badauzela aukera, korduen, ba, bueno, oso ilusio agaz. Hor, zelkapen probatan, noski, naiz eta ikastetxe beretik etorri, bakoitza talde bata, eta elkarren artean lehian daude. Hori da. Ibilbide erabat diferenteak daramatzate talde biek. Eta egia da, kanporak eta fasetan, lehen ere esan du, ez da, martxoan hasi ginen lehiak eta honekin, lehenbiziko edizio honekin, bi kanporak eta fase edo eliminatoria izan genituen, eta hor, bi taldetan ikusi genuen, nola baiteko, ba, fuerte hasi ziren, gero lasaiago ibili dira, lortu dute finalera iristea, ez dakit, akaso hori da euren artean komentatzen dute estrategia bat dela, edo ez dute horren inguruan hitz egin, eta horrela suertatu dira gauzak. Ba ez dut uste estrategiarik aukin da bienik egia da, hasi ginenien justo zan ekurtzoko azkenengo egunak. Bai, talde bateri arbozotzen kanpoan, egon ginen proiektu bat egiten kanpoan, eta bueno, ba, egon ziren saiatze, baina bueno, eta gero bigarren fasean, bueno, baia pizkatu uste, bueno, baia zauzien ja barruen, eta bueno, ja bestela zaitasun bategaz, bueno, baia maitu da bie klasiek, zau esan enpresetara joateko itxaroten, eta bueno, ja denbora gehiagukin, ba, nik uste dut errez hau. Hor, enpresak aipatu dituzu, Iratxe, baduzue eta zuek badakit, lanbide ziketak bertako irakasle zuzendariek harreman estua duzuela enpresekin, baina ikaslek ere badute enpresekin harremanik? Elkarre ezagutzen dute? Bueno, egia esan darugu ja eneko urtetxo ja zibersegurtasun zikloarekin, bueno, lehen zan kurtzoa, eta, bueno, espezializazio honekin, eta, bueno, ba, ikasle asko pasatu dira ja enpresatik, eta on ja, ba, enpresa askotan dekoguz ikasle hoiak, ez? Eta orain, euren nagusiak diez gure ikasle hoiak, eta orduen, ba, bueno, bai jarraitzen dugu mantentzen lotura hori ikasle hoiekin, bebai, dekogu talde bat, ba, gure artien, bebai, euren artien laguntzen die laneko gauzak, eta, bueno, bai, hori harreman estua dekogu enpresakin eta ikasleko, bai. Gaur zibersegurtasunaz ari gara, ziberleia lehenbiziko edizio honetan, Eusko Jaurlaritzak eta bere inguruko erakunde guztiek garrantzizko esparrua ikusten dutelako, jorratu beharrekoa, bertako kultura, zibersegurtasunaren kultura eta adimena eta aberastasuna eta jakintza hein handi batean zuen bitartez datoz, eskuntzaren bitartez dator, alabeharrez, zuen lana garrantzitsua da, eta horren kontziente bagara gu hemen, ezta? Euskal gizarteak behar du piztu bere arreta eta jakintza zibersegurtasunare lotuta, baina enpresek Iratxe, zuek harreman duzuen enpresek igartzen duzu, nabaritzen duzu, badutela ere zibersegurtasunean ardurarik?
Bai, bai, gerua eta gehiago, ez? Azkenean ikusten dugu enpresa asko dekiela eraso gehiago, segurtasunarekin, eta bai behar dabi, baina bueno, dos enpresa, gure inguruan, Durangaldean dos enpresa txiki asko, ez dakiela, bez, nola bideratu, bagabizor zaiatzen, ez? Zelan lagundu enpresa txikiei, baina egize da, bueno, bai da inbertzio bat, ba, hain behar dana, eta ez da, esta produktu baten, ez? Da inbertsio baten bar dosuna, baiz dosu ikusten etekina, ez? Da. Bai, esta bueno, etekin ez da ukitu daitekeen zerbait, ez da. Hori da. Bueno, bestela aukera egon daiteke zergaitik ez ikusleok lehen ere esan dizuegu, eh? Galdakoko Andramari ikastetxean ezagutu du kasu bat Jose Mari, bera okina dela, bere familiak obradore bat dauka, baina zibersegurtasunak arduratzen du eta berak izena eman duela esaterako, ba ikasten hasteko ja heldutxoa da, gaztea hala ere, denak moduan, baina heldutxoa da eta zergaitik ez sartu da, ezta? Tira, Durangaldeko enpresaren batek ere izena eman nahi badu Durangoko maristetan, hor badakigu, ezta? Aukera hori badagoela. Zergaitik ez, norberak ikasteko nola babestu gure buruak. Hori da garrantzitsuena, azkenean hauei, gailu hauei lotuta bizi gara eta hauek babestea gure burua babestea ere badelako, ez da iratxe? Hori da, bai, azkenien badakizu babestu behar duzula, gero eta konzientzia gehiago dago, baina, bueno, bebaideko gudana ja ez, esaten dana odeian, eta, bueno, hor dau, arrisku handi bat, eta uste dut danok jakin beharko gendula gauza importante batzuk segurtasunari buruz, edozein ikaslerentzako, edozein langileentzako, edozein pertsonantzako. Orduan, ba bueno, beti dator ondo zozer jakitea zibersegurtasunari buruz. Duda gabe tira Eiratxe. Ez dakit gaur egiari zor, horlako kontuak era aipatu egin behar dilako, ikasle finalisten artean gehiengoa gizoneskoak dira. Aldiz, orain arte ezagutu ditugu, elkarrizketa asko egin ditugu txoko honetatik, baina ezagutu ditugu hiru irakasleak emakumeak izan zarete. Nola ikusten duzu zibersegurtasunaren arloan emakume eta gizonen arteko oreka hori? Ba, orain ditago bide asko egiteko, ba, teknologia, industria, munduan, informatika, zibersegurtasuna, hor, mundu guzti horretan, oraindik ba emakumeok bide luzea dekogu aiteko eta sinistu behar dugu eta gure artean lagundu, gogortu eta egia bai da enpresetatik apostua dagoela horretan, baina ikaslegoa datorren ikaslegoa ba ez dau talentuen artean ez dau berpisten emakumeetan behar hori, ez? Ez da ikusten igual bere burua leku horretan, eta ez dakit zegaetik, zen ikuste dut urtea pasatu ala gero eta txarrera joan garela, bueno, horretan, zen ikasin eban nien informatika, gehiago ginen neska, mutila baino, eta oin dabil pasetan pizka talrez. Abai, Eta boten dago oin mutila mundua dela, eta zibersegurtasunan gehiago, ez? Iluna, boten dago, ez da, topiko batzuk, ez? Nire askotan zaten, hosti, ez kezuk ez zu moten informatikaria, ez? Zergatik, ez, prototipo hori, ez? Azkenean, hemen deko guzen eskabe bai, ez da behokin bide errez bat, ez? Zure lekua esaten genduna, ez? Enpresak bai da behoin, lehentasuna emoten emakumean nahi da bie, badeki plana, ez dakiz zer, baina edo zon guztia, baina gero, hor gero gelet, oza, mantendun behar zara, mutilen, oza, gizonezko mundu horretan, ez? Orduan, bueno. Bueno, baina hortxe esaten ari ginen moduan, gaur irakasle gehienak emakumeak zarete, hementxe finalera iritsi zaretenak, eta beraz izan zaiteztela urte askotan Eiratxe, zuek, irakasle emakumeak. Eta bi taldetan dauz neskak, gure bi taldetan. Hori da. Bueno, izan zaiteztela bederen gure irakasle emakumeak izan zaiteztela guretzat, eta mundu osoarentzat baita zibersegurtasunean ere eredu. Eskerrik asko Eiratxe. Eskerrik asko, zuei. Eskerrik asko.